zer dira identitate pluralak? Batzuetan galdera hauek entzuten ditugu. Nongoak dira etorkinen seme-alabak? Edo noiz egiten dira bertako ume hoiek? Ez? Galdera hoiek egiten direnean erantzun ugari jasotzen dira, ba, hemen denboraldi bat pasatu ondoren, hemen bertako sentitzen direnean, euskera ikasten dutenean, baina galdera hauek ekartzen dituzte baldintza batzuk, beste ume batzuk ez dituzte baldintza hoiek gainditu behar, ez do pasatu behar, ez da? Ez dira izango agian galdera inpertinenteak desegokiak. Egoera bat jarriko dut. Bi ume hurbiltzen dira ludotekara, Zurine eta Rashid. Berriak dira ludotekan eta ludotekariak galdetzen dio Rashidi ea nongoa den. Eta Rashidek erantzuten du Iruñekoa, hemen bizi da eta, edo izan daiteke Lesakakoa, Zangotzakoa. Eta gerta daiteke ludotekariak berriro galdetzea, zaber, baina zu, nongoa zara zu. Zek, Rashid ume arrazializatua delako, ez da? Haber, baina zu nongoa zara zu, eta Rashidek errepikatzea Iruñakoa, Lesakakoa, Zangotzakoa, eta, haber, baina zure gurasoak, bueno, begira, esan bezala, Rashid ume arrazializatua da, apur balbeltzarana, ilekizkurra, izen horrekin, ez da? Eta zenbat aldiz jasoko du Rashidek galdera hori bere bizitzan zehar? Eta galdera horrekin semezu jasoko du, ez? Ume arrazializatuek galdera hori nongoa zara etengabe jasotzen dute. Eta gian umea Iruñan jaio da, edo eta Zangotzan, edo Lezakan, edo. Baina ez bada hemen jaio, hemen bizi da, hemengo eskolara etortzen da. Galdera hoiek, galdera hori hain zuzen, horrek ondorioak dauzka. Identitatearen eraikuntzari begira, ez? Ze nahita ez, bertakotasuna ukatzen ari zaio umeari. Mezu horrekin adierazten zaiona da zuetzara hemengoa, ez daukazu hemengo itxura. Zu beste nonbait jaio zara edo beste nonbaitekoa zara, ez da? Horrek eramaten gaitu premia batera. Identitate pluralak errastera, ez? Albidetzera eramaten gaitu. Ze izango litzateke identitate plurala? Azteko, bertakoa ere izan ahal izatea. Berdin non jaio zaren. Zu ere hemengoa zara, herri honetakoa, ni naizen lekukoa. Hori hemen ulertzen da oso modu zabalean, bere bakoitza doka bere modua hori ulertzeko, baina zu zara ni naizen lekukoa, hemengoa. Esan bezala, berdin non jaio zaren. Bertakotasuna ezin zaizu ukatu, ez duzu baldintzarik bete behar horretarako. Aitorri ez diot galdetzen nongoa den, Rashidi ere ez diot galdetuko. Jakintzat ematen dut, bera ere hemengoa dela. Hori bat, bigarrena, jatorriarekiko lotura ere sentitu ahal izatea. Familian jaso duen loturaren arabera. Familia batzuk transmisio sendoa egiten dute, beste batzuk ez horren beste. Familia jasotakoaren arabera, umeek egin batean horren arabera eraikitzen dute jatorriarekin atxikimendua lotura hori. Baina bi horiek ez dira inkompatibleak, izan behar dira posibleak, ustargarriak, ez? Askotariko pertenentziak posible izan behar dira. Ez da beharrezkoa aukeratzea, ez da beharrezkoa galdera horri erantzutea. Ez zara gehiago, hemen urte batzu pasatu ondoren, ez zara gehiago, Kolombiakoa ala Lesakakoa. Ze premia, ez? Ez da beharrezkoa bat aukeratzea eta besteari traizioa egitea. Nola eraikitzen dira identitate pluralak? Besteekin elkarrekin txan eraikitzen dira. Besteek ere sentitu behar dute hori posible dela, ez? Eta ikastetxea esparru garrantzitsua da, askotariko identitate edo identitate plurala eraikitzeko tresnak lortzeko. Irakaslearen begirada garrantzitsua da, ez? Irakasleak transmititu behar duzu hemengoa zara gehi etxean transmititu dizutena baldintzari gabe, ez?
Eta gizarteak transmitituko balu, beste familiek, nire familiak ere transmitituko balu hori, ez? Baina batzutan hori ez dago giroan, ez da? Claro, sentitzen duguna da, honetaz ez dela nahiko gogoeta egin, orain, ez da, bueno, gogoeta falta da honen inguruan, eta pentsatu beharko genuke aukera hau osasungarriagoa dela, emozionalki, ez, ongizate terminoetan omentzat, eta gizarte kohesioari begira zalantzarik gabe. Izan ere, identitate pluralak euskararekin lotura dauka, ez? Bertako sentitzea, bertako hizkuntzarekin eta ezaugarri kulturalekin atxikimendua garatzera eramaten gaitu. Bestela begira, ume horiek ez badira bertako sentitzen, sentitzen badute, komatxon artean bertakoek, autoktonoek, ez? Beste autoktono txuri horiek, transmititzen dietela, haiek ez direla. Zertarako ikasi besteena den hizkuntza bat, zertarako murgildu besteena den kultura batean, ezta? Euskara zerbait propio moduan sentitzeko, zera, zure inguruarekin ere eraiki behar duzu atxikimendua, ez? Eta pertenentzia. Zertan fijatu, aholku batzuk proposatzera ausartuko naiz, ezta? Lehenengoa, utzi ume arrazializatuei galdetzeari ea nongoak diren, jakintzat eman daiz direla hemengoak. Galdera hori, batzutan jakingura daukago, jakingura hori baztertu dezagun, ez da pertinentea, ez da? Posible da batzutan galdetzea non jaio zinen, beste galdera bat da hori. Baina beharrezkoa da, baldin bada gure jakingura zetzeko, uz dezagun, baztertu dezagun galdera, ez? Kontuan hartu dezagun, euskal kultura eta euskal erreferentziak ikasle guztien erreferentziak direla. Ez soilik batzuenak, ez soilik familia autoktono txuria daukaten umeen erreferentziak. Euskara eta euskal kultura denonak dira. Berdin non jaio diren, haien gurasoak, berdin zeintzuk diren ezaugarri fizikoak, noski. Gu euskaldunok, zera esapide horretan, sartu ume guztiak, eta ez gu eta zuek. Itzegin euskeraz, eskolako ume guztiekin, batzuetan joera daukagu, ume arrazializatuei gaztelaniaz hitz egiteko, eta hori ez da egokia. Eskolako ume guztiak dira euskaldunak, guazen euskeraz hitz egitera ume guztiekin. Eta, bueno, hauek izango litateke, aholku nagusiak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.